Nahiko ariketa simple daukagu hemen, gure operazionala eta bere sarreran ditugu bi tensio iturri horiek, hau alderantziz jarrita eta bi erresistentzia bakarrik. Beste hau, berrelikadura negatiboan, horrek esan nahi du zirkuitu labur virtual izan behar dugula, eta karga resistentzia bat, eta bertan VO tensioa kalkulatzea eskatzen digute. Hemen, ikusiko duzue hau nola egiten den. Ia, segundu bat, hemen jarriko dut. Ia, hasi gaitezen. Izendatu dezagun nodoak, edo ikusi dezagun hemen zer daukagun. Operazioa daukagu, hemen izan behar dugu 0 voltio, hemen daukagu voltio bat, operazionala berrelikadura negatiboa duenez, zer gertatu behar zaio voltio honi, hemen izan behar dugula. Voltio bat izan behar dugu hemen. Ere bai, voltio hau hemen ipintzen da. Naizta hemen iturri hori izan, voltio bat izan behar dugu hemen. Iturri honek egiten duena da, nodo hontan, baino, 2 voltio gutxiago ipini hemen. Oda, bat ken 2 voltio, norabidea horrelaxe delako. Beraz, hemen, minus voltio bat izan behar dugu. Aiba, bale, eta hemen daukagu VO kalkulatu beharko dugula. Bale, orduan zer daukagu gehiago, VO ez dakigu oraindik zer den, hemen minus bat, bale. Ipini ezagun orain intensitateak. Hemen ipiniko genuke intensitate bat, iazpi bat. Dakigun bezala gure prozesua jarraituz, baina kontuan baldin badaukagu operazionalaren beste ezaugarria, sarrerako bere erresistentzia infinitoa denez, adar honetan, hemen, ez da ez sartzen, ez irtetzen intensitaterik. Eta adar hori da, honen berdina. Beraz, hemen, 0 amper izan behar ditugu ez da intensitaterik egon behar. Horrek zesan nahi du? Erresistentzia honetan, 0 voltio erortzen direla. Hau da, puntu hau eta puntu honen arteko tensio diferentzia 0 denez, hemen izan behar ditugu tensio berdina. Kasu honetan, dela minus voltio bat. Listo, kalkulatu dugu VO irteerako tensioa. Hemen zer gehiago. Ez digute eskatzen, baina kalkulatu dezakegu intensitate hau, ez da? Ibi, adibidez, hau zein izango zen? Ibi izango zen, nodo honen tensioa, minus bat, ken 0, zati 2 kilo ohmio, hau izan behar da, minus 0,5 miliamper. Minus 0,5 miliamper, beraz, goruntz doa. Eta guztero denez, hemen izan behar dugu, iazti 0, izan behar duela, norabide honetan, norabide horrekin izan behar du balio berdina. Hau ez digute eskatzen, baina zirkuito guztiaren ebazpen osoa hau izango zen. Zen zaila, Aurrera.